Bueno, baloia kanpora bota eta nolabait herri honetan dagoeneko indisimulableak diren arazoien erantzule horrelako teoria konspiranoiko baten kokatzeko saiakera horrek ezaugarritu du ikasturte politiko hau. Ikusi dugu Urkullu lehendakaria sindikatuengan erantzunkizuna jartzen, ikusi dugu Urkullu lehendakaria Euskal Herria Bilduri errua botatzen, hori maiz ikusi dugu, baina ikusi dugu Urkullu lehendakaria baita ere herritarrei errieta egiten eta herritarren bizipen horiek ukatzen. Eta hori dan egin du helburu oso konkretu batekin, dituen erantzunkizunak albo batera ustea eta herritarren benetako kezka den horretaz ez hitz egitea. Urkullu lehendakariak ekidin du zerbitzu publikoen gainbera horretaz ekidin ahal izatea. Uste dut hori ere badala gobernu honen eta gobernu honen politika publikoen agorpen, beste agorpen adierazle bat, baina haratago esango genuke badala politika egiteko modu baten eta herritarren beharrei erantzuteko modu baten agorpen adierazle bat, ez? 2024ko otsailean oraindik entzun behar izatea Osakidetzaren gainberaren arrazoia pandemia dela, uste dugu ez dela onargarria, ez? Osakidetzan eman den planifikazio falta, personal politiketan eman diren, hartu diren erabaki okerrak, murrizketak, privatizazioak, pandemiaren aurrekoak dira, eta hori Osakidetzako langileek eta herritarrek ondo dakite. Eta orain, kontraesanguratsua da, egoera honetara eta Osakidetzaren gainbera honetara ekarri gaituzten erabaki politikoak hartu dituzten horiek agertzea herritarren aurrean egoeraren konpontzaile bezala, ez? Zaila da egoera arazo bati erantzuna ematea eta arazo bat soluzionatzea, arazo hori onartzen ez baldin bada eta arazo horren inguruan bakoitzak dituen erantzunkizunak hartzen ez badira. Egun hauetan ikusten ari gara nola Jaurlaritza eta Sabinetxearen artean ematen ari diren mezu gurutzatze kontra esan guratsuak, ikusten ditugu EAJ-ko ordezkariak gauza bat esaten, Jaurlaritzako ordezkariak hori zuzentzen, hori ere bada seguraski herri honen zati honek Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiak behar duen aldaketa eta regenerazio politikoaren beste adierazle bat. Benetan Osakidetza izango balitzake, Osakidetza berriz zutik jartzea lehentasuna izango balitzake, dagoeneko ikusten egon beharko ginean hartzen diren erabaki politikoak eta martxan jartzen diren politika publikoak altxatzeko edo egoera hau gainditzeko norabidean kokatzen direla. Eta justo kontrakoa ikusten ari gara, ez? Egoera honetan, egonkortzen eta okerrera eramaten gaituzten erabakiak hartzen ari direla Jaurlaritzatik. Eta seguraski horren adierazle ere bada, gaur ezagutu dugun beste inkesta baten emaitzak, eta ikusi dugu Jaurlaritzaren kudeaketatik, herritarrek okerren baloratzen dutena justuki osasun arloaren kudeaketa dela.